Bildu gara gaur, Koteka Bezu horren lehenengo auzia, bere kontrako lehenengo auzia haste ardela, ointxe bertan, Bidasoa aldeko mugimendu feministak antolatu duen elkarretaratze honetan, ba erasotzaile honen biktimei babes emateko eta baita ere salatzeko orain arte justizi honek eta horren atzean dagoen trama pederasta eta trama honek kontrolatzen duen justizi hau salatzeko batez ere hori, ez? Porque bueno, hemen Bidasoaldeko elkarte feministak ezagutu duten bezala bere herrian ere, beraien herrian hau da Anabel Pérez joren herrian ere eta biktima batzuen herrian Irunen baita ere badaude Koteka Bezu do bortxatutakoak, gaztetxoak izanik, eta gainera hortaz aparte justiziak berriro bortxatuak izan dianak, eta hirugarren izango nuke gizarte osoak ere berriz isiltasunarekin, nolabait konplizia de punto bat, ez, eukiduela Davide guztiak, eta hau guztiak guain arte, azken finean, eta bueno, eta pixka bizibilia ematen, eta horri guelta emateko asmuz. Zema salaketa daude dagoeneko? Dagoeneko, geita iru salaketa, oso gauza ezberdinak, batzuk oso larriak, beste batzuk dira irudien erabilpen. Kontutan hartu behar da baita ere, salatzen dituztenak dira, kasu guztietatik, nola bait indarra daukatenak. Osa, gehienek, da ez dira adintxikiko kasua, osa, ezagutzen ditugu 50tik gora kasuak, ezagutu. Eta badakigu adibidez, gehienek ez dutela ez da aipatu ere egiten. Osa, txikitako abusuak, diak, kriston taumak, ez dute ez da pentsaraziko dioten edo zer gauzari ez da gerturatu. Eta lata guztiz ere 50 ezagutzen ditugu, eta 23 gauzak dauden bezala egonda, 5 urtez jarraitu dute geroz eta gehiago jet, osea, salatzen. Osea, interneten irudiak daude oraindik ere. Bai. Bai, nik ez ditut ikusi, ni batzuk hemen ez dugu eta ikusi egin, batzuk, bai, badaude hemen jendea, ikusi ditunak, eta benetan ikusi zituztenean etorri zian pegia oso adierazgarria zen, eta ahotsa ikusi dutenan gati. Guk ezagutzen ditugu bertako protagonistak, eta, galo, baita ere, oso gogorra.